Eta gero, bertoko herriko jaiek, zeintzuk izaten ziren? Bueno, abele ez dudarik, sarantontxu, neguen, sarantontxu, horrek tradizio handieteko, handi. Enero, amazan. Horri izen, horri, bauz, beti izen zan, ba, ferie, eta? Ikasuriko ferie da izan, sarantontxu. Orduen etortan ziren leku guztietakoak. Eta, hamen mungien orduen, karo, tenkulera zera izetan zen, ba, idiprobak. Idiprobak izetan zen, orduko espetakula. Eta idiprobak egoten ziren baia goizian, baia txaldean, eta orduen nazen etxarrak etortzien ja asko egun guztireko. Eta hamen, orduen, hortxe feri lekuen noten zen ambiente guztie, eta hor noten zen bar bat, restoran bat elaldean esatzen zen, eta hor jaten zen asko ekiaten, no? Da, ez eurek hemen lotxan, koite duen bezeuek, orduen hori bezeuek oten ziren hemen peskatarak egarritxe, eta horren bizikletan eskei zeren bezeuaz, da bezeuak jaten ziren, hori nik goietan ikurduaz, pasten, bueno, siento que va a ser un charraque.